Bueno, listo, hasingo gea o... Bai. Egunon eta eskarrik asko etorri zeaten guztioi. Nere eskubita estitxu alkorta dago, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikako sailburu ordetzako, euskara sustatzeko zuzendaria. Nere eskerreta Jon Antxordoki, Lasarte Oriako udaleko euskara batzorde burue, eta bere eskerretara Jokin Guridi, Txakun Kultur Elkarteko kudeatzailea. COVID-aren protokoloarengatik gero gu jaitsiko gea eta ioko die Iñaki Eizmendi EBT zerbitzuetako arduraduna eta gaiaren ikertzailetako bat, eta Lourdes Etxeberria Lasarte Oriako Oriarte ikastetxeko irakaslea. Hizkuntza politikan gabiltzanok, gabiltzanontzat nerabeen mundua lehentasuna izaten da nola eragin ez degulako askotan asmatzen, ezta? Lehentasuna da etorkizuna direlako eta geroko hizkuntza komunitatea behaiek osatu behar dutelako. Badakigu kolektibo berezitua dela eta ezaugarri bereziak dituela eta kontuan hartu beharrekoak gainera berreskurapen hortarako. Lasarte Oriatik etorri zitzaigunen lanerako proposamena, irutzi zitzaigunen ekarpen interesgarria izan zitekeela. Eta gaina gobernantza ereduaren ezaugarriak proposatu zizkiguten, ezta? Eta irutzen zaigu euskararen berreskurapenerako gobernantza eredu horrekin askoz ere indarre gehiago egin dezakegula. Hau da, elkarlana, baliabideak partekatzea, programa iraunkorrak egitea eta esperientzia edo eskarmentua. Orduan, lan egiteko moduoi segitzen du lanerako proposamen honek eta horregatik eman genion baiezkoa. Da egin, sortu eta sortzen den proiektu hori aurrera eramateko laguntza eta ikusi asmatu dugun ala ez, eta asmatu balima dugu, ekin. Eta horren oinarri edo aurreko esperientzia bat izan gendun, armariotik irten liburua, badakizue gerora, besteak beste, euskaraldiaren oinarri izan zela, eta esperientzia arrakastatsua izan zenez, honekin pentsatzen dugu gauza bera lortuko deula. Eta orduan, eskarrik asko Lasarteko Oriako udalari lanerako proposamena egin diguzuelako, eta ia arrakasta izaten duen. Egunon guztioi. Gaiari heldu aurretik, lehenengo eta behin, animo eta indar guztiak helarazi nahiko nizkieke lehengo martxa berreskuratzeko burubelarri lanean ari diren guraso, erakasle, instituzio eta eragile guztiei. Kontziente gara zailtasun handiak izango ditugula bidian, izaten ari garela, baina seguru gaude berandu baino lehen egoera bere onera itzuliko dela. Baina krisialdi honek era berean gelditzeko eta parada bat egiteko aukera eman digu, pentsatzeko zer norabidean eta nola eraiki nahi dugun gure herriaren etorkizuna, eta hori, nik uste, euskaratik eta euskararekin egin beharko dugula, ziur gaude. Eta, gaiari helduta, hemen aurkeztu dugu material hau ez da bakarra, orain dela 2 aste, Koldo Mitxilenen beste unitate didaktiko batzuk aurkeztu genituen, euskaraldiaren izenean. Orduan, ikastolen elkarteak, Irrien Lagunek eta Gipuzkoako Urtsintxa eskolak prestatu zituen eduki horiek, eta aurreko edizioan ere zabaldutako material berdina zen. Material hori, Koldo Mitxilenan aurkeztutako hori, euskaraldiaren girotze eta hurbilpen ariketa batzuk egin daitezkela azaltzea zaukan eta dauka helburu nagusia. Eta esan bezala aurreko edizioan zabaldu genuen unitate berdina dira, eta erraz aplikatu eta erraz erabili daitezkeen materiala dira. Baina gaur hemen aurkeztu dugun aldiz ezberdina da, ikastetxe jakin batean egindako esku hartze baten emaitza dira. Oinarri sendoak eskatzen dituena, eta ezinbestean eragile ezberdinen arteko lankidetzaren bidez bideratu dena. Oso importantea da hau aurrez azaltzea.
lan hau ahalbidetzen zuten hainbat faktore ematen zirelako lasarte horian, eta horregatik izan da posible honelako ikerketa edo esku hartze bat, bai? Gero azalduko dituzte, zein zuzian oinarri horiek, zein faktore zian horiek, beraz ez naiz hortan sartuko, baina beste gauza bat ere argi utzi nahi nuke, eta da Euskaraldia 16 urtetik gorakoentzat dala eta izango dala beti, bai? Baina 16 urtera artekoen artean bazegoen kezka bat, premia bat, eta hori aztertu nahi izan da lan honen bidez, bai? Euskaraldiko metodologia adin tarte horretan frogatu nahi izan da, gero azalduko duten bezala. Gazteak parte nola bihurtu aztertu nahi izan zen, eta guzti hori jaso, eta interpretatu da, gero azalduko duten edukien bitartez. Eta, bueno, hoxe esan beharrekoa. Baina egunon denoi, ni Lasarte Horiako udalaren izenean ator. Bueno, esan, Garbinek esan duen bezala, 2016an Lasarten izan genuen 9. Euskararen maratoia, eta bertan lanketa bat egin genuen, eta aho bizi eta belarri prestekin gero Euskaraldia izan denen antzeko proiektu bat egin genuen. Guk ere Lasarten Euskaraldiaren aurrekari hori egiteko ere 16 urtetikan gorakoentzako proposatu gendun, eta bai gaztetxoen artean, ezin egon hori sortu zela ikusi gendun. Guk bai herrian gaztetxoekin lan asko egiten dugu, eta saiatzen gera beraiekin gauzak partekatzen, eta herritikan sortatu zen, agian proba bat egin zitekela gure ikastetxean. Orduan, herriko gu dauzkagun lantaldeetan pixkat hitz egin gendun, eta hortikan atera zen proiektu hau. Gero etorri ginen, eta askotan izaten dugun bezala Foru Aldundia eta Jaurlaritzaren laguntza izan gendun, eta hortik atera da liburu hau eta proiektu hau. Jonek esan da moduan, nola baitxo aurretik indako lan baten ondoritxo batzuk azaltzen dira, 2 liburutan azaltzen dira, igual horri ikusi dozue, baina, 2 liburu dare bat dala, pixkate ondoritxuak eta ikerketa horren emaitzak eta pixkat jasotzen da bena, izango litzakela urtina hor nerabeak euskaraldian hor jartzen da bena. Eta bestia, zurixa, da gehiago baliabideen bilduma bat. Baten nola baitze dago jasota, indako metodologia, gero horrek ekarritxako ondorixuak, ikerketa guztia, gero inakik azalduko da bena. Eta bestian, egongo litzake, saiotan eta erabili dien materialak, bileretarako gidoiak, material erabilgarri hori, beste toki batzutan be erabili ahal izateko. Hori da pixkat aurretik inginuna eta hor jasotzen dana, eta pixkat mendik aurrera zeneiko ginoan honekin itxia, alde batetik liburuan banaketa izango litzakela, hor martxuan digitalki eskuragarri lagazana, baina formatu fisikoan banatzeko asmo hori dago. Formatu digitalian Lasarte Horiako udalan webgunean eskuragarri dago bai. Eta fisikoan banatuko da bide desberdinen bitartez, bai eskoletara eta baita euskara elkartetara, udaletara, egongo da hor banaketa sistema oso bat martxan jarriko duena. Eta gero beste alde batetik, gustoko joan hezkuntza sailai, eta nik hezkuntza orokorrian esango nuke, hezkuntzara dedikatzen dian organo desberdinei, pixkate gonbita bat luzatu, liburua begiratu daixen, aztertu daixen eukitxako ondorixuak, eta pixkat haintzaia danez, nerabien, 12-16 urtetako tarte horretako gaztien hizkuntza ohituretan eragiteko nolabait tresna bat dela eta kontutan eduki daixen. Eta, hoixe,
Oin igual aldaketa ingo du. Bai, Eta guain gu... azaldeko eskue. Gu jungo ea eta Lourdes Etxeberria eta Iñaki Izmendi etorriko die. Vale, ni azten no. Ni azten, ni bukatu. Tik esan dugu, ez? Edo... Itzetxeken ditzatzen. Vale, bueno, vale, hori ni pixkanator kontatzera oso labur, oso lau ideia kontatuko ditugu. Zer egin genuen, ez? Hau da, Euskaraldia instituto batean egiterakoan, bueno, ze urratxe eman genituen edo zer hartu genuen kontutan, vale? Eta gero emaitzak pixka bat, baina, bueno, oso lau, lau ideia aipatuko ditu. Orduan, oso garbi ikusten genuena zan, Euskaraldia bere horretan, eta Euskaraldia sortu zenean ja 16 urtetik gorakoentzat, helduentzat planteatutako ekimen bat zan, eta bai ikusten genuela hori ondo zegoela planteatuta, osea hori ondo dago. Lasarte bezalako herri batean, eta gaur egun ikuste Euskal Herriko herri gehienetan, hainbat nerabe prest egon daitezke hau bizi izateko, gogua eduki dezakete eta prest egon daitezke, baina gero rol hori betetzea bereintza da ezinezkoa. Bueno, ezinezkoa edo oso zaila behintzat, ez? Horrek esan nahi du, beraien inguruko harreman guztietan, gehienetan, beraien adinkideekin eta denbora guztien euskaraz egin behar dutela. Eta hor sartzen dira rolak, sartzen dira neraben ezaugarriak, sartzen dira gauza, oso zaila da hori betetzea. Orduan, ekimena ez badegu egokitzen, besterik gabe hau bizi izatea eskaintzeak ez du arrakastarik, edo belarri prest izatea. Horre porrota ekarriko zuen, etzun aurrera pausorik izango, edo etzun hizkuntza ohituretan eraginik izango. Eta orduan, egin genituen 3 gauza, bat izan zen, ekimena bera egokitzea, eta saiatu presio hori kentzen. Orduan, hau bizi rolak edo antzeko rol batzuk planteatu ziren, baina arreta gehiago jarri zen biko harremanetan, arreta handia jarri zen belarri prest figura prestigiatzean, eta jarrera aktibo bat proposatzen belarri prestei. Horre egin zen lanketa bat eta oinarri batzu landu ziren, eta behin lanketa hori egindakoan gero bi ekimenekin lotu zen. Bat zen, LMLK saioak, eta hori da sentsibilizazio saioak. Hau da, soziolinguistikaren inguruan, hizkuntza ohituren inguruan, hizkuntzaren inguruan dituzten bizipenen inguruan egin diren saioak, eta saio horietan, hor landu zitezken ja hau biziaren rola, belarri prestarena, hizkuntza ohiturak, horrelako gaiak, eta, intzian irailetik abendura, 4 saio institutoko talde bakoitzarekin. Orduan, 100 ez da izen saio izan ziren, saio asko izan ziren, jakuneko begiralek egin zituztenak, eta hortarako materiala sortu zen, eta argitalpenean jasota dago hori guztia. Orduan, hor sentsibilizazio lan bat egin zen, eta gero sortu ziren gazte eragileen batzordeak. Hau da, ekimenaz antolatu, bideratu, girotuko zuten gazteen batzordeak. 2 batzorde sortu ziren, eta 2 eraikin daude institutuan, eta bakoitzan 35 gaztek eman zuten izena. Horrekin ikusten da bat zegoela interes bat eta gogo bat, eta nahi genuena zen, euskera nahiko gertu duten horiek edo interes bat duten horiek erdigunera ekarri, protagonismo bat eman lanean jarri. Hori bilatzen zen. Eta, honekin nik uste, ondo asmatu zala bentsat urratsa hauek ematean. Hau da, nolabait gu frogatu nahi genuena zen, Euskaraldia bezalako egitasmo bat neraben ezaugarrietara egokizutu zitekela, eta gazten hizkuntza ohituretan eragin bat izan zezakela. Eta alde horretatik nik uste, maitzak oso polita direla. Bueno, a ber. Azteko, lau datu, labur. 740 ikasle zeuden orain dela 2 urte institutuan, eta horietatik 440 eman zuten egitasmoan izen, hau da, 160 edo. Orduan, bilatzen genuen masiboa izatea, ez da, askok ematea izena, giro bat sortzea, orduan, 160arekin uste dugu hori ondo betezela, eta horrek, ondo, eta horietatik gutxi gora bera, 740 ikasle horietatik gutxi gora bera, 130 eman zuen izena belarri prest moduan, 132 edo hau bizi moduan, eta besteak ez zuten izena eman. Hiru bloke bezala dauzkagu, baina behintzat parte hartzea oso nahi izan zen, eta ikerketa bat egiteko eta nahiko datu esanguratsua. Hau biziei galdetzen genienean, behin ekimena amaitu zanean, ekimenean zehar euskera gehiago erabili ote zuten, eren batek, izena eman zutenen eren batek esatzen askoz gehiago erabili zuela. Eta 157ak pixka bat gehiago. Orduan, pixka bat gehiago hori interesgarria da, baina askoz gehiago hori iruditzaigu oso esanguratsua dela. Oda, 130ak esaten normalia baina askoz euskera gehiago erabili duela, oso esanguratsua iruditzaigun da emaitzetako bat. Edo, adibidez,
arreta handia jarri genuen gertuko harremanetan, biko harremanetan, zenbat euskara erabiltzen duzu honekin, beste honekin, nola egiten duzu honekin, beste honekin, asko gero galdetegietan, beraiek izena ematerakoan, asko begiratzen genion horri. Gau, beraiek ere arreta hor jartzeko, orduan, bale, askoz euskara gehiago erabili dut, edo pixkat euskara gehiago erabili dut, baina biko harremanetan zenbat euskara gehiago erabili duzu. Orduan, uneko 40 esatzen, gutxienez urrats bat eman zuela, hau da, ez nuen euskaraz egiten eta orain pixka bat egiten dut, honekin eta honekin, edo leheno pixka bat egiten nuen eta orain gehiena egiten dut, edo leheno gehiena egiten nuen eta orain guztia egiten dut. Uneko 40 esaten gutxienez urrats bat eman duela biko harreman horietan. Baina uneko 15 esaten du urrats bat baino gehiago eman duela. Hau da, ez nuen egiten da orain gehiena edo guztia egiten dut, edo pixka bat egiten nuen eta orain guztia egiten dut. Orduan bada datu bat, uneko 15 batek gutxienez 2 urrats ematea, hor bai badagola aldaketa nahiko esanguratsua. Bestea ez dakigu, baina amoneko 15 hori oso nabarmena. Hau dira pixka hau bizien datuak, belarri presten kasuan pixka bat jasten dira. Baina oroar guztietan dago horlako daturen bat. Eta gero galdetzen genienean, Euskaraldian egintzen moduan, eta galdetzen genienean, ea 3 hilabetera, berriro galdetzen genienean, aurrena galdetzen genienean, aldaketak eman dituzuenen kasuan, biko harreman horietan eta aldaketak eman badituzue, espero duzu aldaketa horiek mantentzea. Eta 188ak, zetizun baietz, harreman horien 188ak, mantenduko zala aldaketa hori. Eta galdetzen genean, handik 3 hilabetera, gutxienez 170ak mantendu du. Orduan, espero zuten eta gero mantendu dutenen arteko, kopurua altua da. Mantendu dutenena, 3 hilabetera aldaketa horiek mantentzea, esanguratsua dela baita. Besterik gabe. Hola, datu nagusitxo batzuk, gero liburuan piloa daude, baina idea nagusi bat ikusteko. Orduan bai ikusten dela, hizkuntza ohituretan izan duela eragin bat. Eta eragin horre gaina, gero denboran zehar ere mantendu dela eragin hori. Hori da pixka bat ideia. Eta gero ondorioen aldetik, hori, bai ikusten dugula, Euskaraldiaren testu inguruan, 16 urtetik berakoekin ere, hizkuntzen ohituren lanketa egin daitekela, baino lanketa egin behar dela, ez da besterik gabe hartuta eskaini, baizik guazen sentsibilizazioa lantzea, guazen gaztoen batzordeak sortzea, guazen ekimena egokitzea, guazen zerbait egitea beraientzat egokia dana eta eraginkorra izan daitekena. Merezi du, baina lanketa egiten bada. Gero, ikusten duguna oso nabarmen da hau ere, espero genuen neurri batean, hainbat nerabe prest daudela euskaraz gehiago egiteko edo gehiago nahiko luketela, baina testuinguru bat behar dutela horretarako. Besterik gabe euskaraz gehiago egitea, hainbat testuingurutan ez da erresa, baina testuinguru egokitzen bada, giro bat sortzen bada, eta hor baldintza batu sortzen badia, hainbatek egin nahi dutela euskaraz gehiago. Gero, ahalegin horretan, zailtasunak agertzen direla, ondorio hau helduen berdina da, zailtasunak agertzen direla, eta zailtasun horien aurrean estrategia behar dituztela. Eta askotan ez dizkiegula eskaintzen estrategia horiek. Gero, nik uste ekimenean oso ondo asmatu dela, gertuko harreman horietan arreta jartzean, ez horren beste zenbat erabili duzun denbora guztian, horri ere bai, baina asko biko harreman horietan, beraiek ere aldaketak ikusi dituzte, eta beraintzat sentsazioak oso positiboak izan dira, oso positiboki baloratzen zuten aldaketa horiek egitea, eta hori, eta ikusten genuen arrakasta izan duela ekimenak, baino Euskaraldiak iraudun zuen 11 egun horietan, aurretik bai, girotzen lan handia egin zen, eta hori, eta izenen batean, eta bestan, baina 11 egun horietan oso gutxi, eta horrek ere eragina izan duela, hor lan gehiago egin izan balitz, igual emaitzako hobeak izango zirela. Eta hoxe da pixka bat horrela prestatu guna, labur, ondorio nagusienak, eta bestela liburuan da guztia dago datu guztiak, eta bilduma osoa. Hori hartzen, guzti hau martxan jartzeko, lehenengo gauza zen, beraiek ezin zuten parte hartu, eta konbidatzen genitxun parte hartzea. Transgresore izatea nolabait ere, eta neraben adinarekin hoi oso lotuta da. Eta batzorde bat osatzeko eskaintza egin genien, helduok gelaz gela, baina asmo bat gendun eta leloarekin bat egiten duena bat, erdigunean kokatu nahi genitxun ikasleak, eta beraiek eragile izatea nahi gendun. Orduan, batzordea osatu zanen, batzorde potentea osatu zanen, behan gandik atea zen ni partaide izango naiz, bainola izan zen nahiko azkarra, nahiko mekanismo automatiko bat, nik nahi dut parte hartu, nik ere parte hartu nahi dut.
Orduan, oain arte, ohituta zeuden beraiek, eta lehengo astean beraiek nizketan, beraiek esaten zuten, ohituta genden dana jasotzea, bai? Bai, batzordea orain arte, ordura arte osatu zen irakasle eta ikasleen artean, proposamenak irakaslek egiten genituen, eta beraiek nolabait ere ziren gure bidelagun. Oraingo hontan alderantzizkoa izan da. Oraingo hontan irakasleok izan gea bidelagun, eta beak izan ziren nolabait ere lekuko hartu zutenak, eta egin beharreko guztik planteatzen hasi zienak. Egin genezake hau, egin genezake bestea, eta guk egite genduna zen bideak iriki, besterik ez. Orduan, pixka bat, beraien sentsazioetara joaz, beraien sentimentuetara joaz, beak esaten du, ikaslek, hasiera zaila izan zela, batez ere jendea konbentzitzea. Hau da, beak, gure zean egon zien, argazkin agertzen dindan, Mari Sorgin da, Jose Sorgin, talde horrek, lehenengo zaitasuna topatuzun, inguru bat eitea, ez? Eta jendea konbentzitzea, kontuatu zien zeinen zaila dan. Topatu zien batzuk euskararen kontrako jarrera zuela, eta gainera jaso zuen zuzenean, eskaintzea zoazten hori kaka bada. Euskara, beti euskara, ze kaka. Aldiz, beste batzuk, beharrezko lana zela ikusten zuten, eta naiz eta batzorden partea etzien izan, beakin lan egiteko prestutasun osoa agertu zuen, eta gaina konplize bihurtu zitzaizkien. Beste zaitasun bat ikaslek esaten dutena adina. Hauk momentu hartan zituen 13 bat urte. Eta olako iniziatiba handi baten iniziatibak izatea ohiugabeak, eta beak izan ziren azken baten ekintzak planteatu zituenak, ekintzak diseinatu zituenak, ekintzak bultzatu zituenak. Eta kontuatu ziren indarra bazeukeala eta nor baziela guzti hau aurrea eamateko. Beaz, beak izan ziren ekintzaile eta baita bultzatzaile ere, protagonista eta erdigunea beak izan ziren. Emaitza, behan ahotan, planifikatutako guztia aurrea ematea lortu zuen da gai izan ziela ikusi zuen. Baloratzen du arrakastatsua izan zela. Jendeak, batzordea kontuatu ziren, inguratu zitzaien jende horrek, batzordeak zuen ilusioa partekatu egiten zuela, eta ilusio batekin lan egin zuela. Ondorioa, hasieran planifikatuta zeuzkean, ekintzaz gain beste batzuk hasi ziren planifikatzen, martxan jarri zituen, eta olatu hori etzan hor gelditu. Hilabete batzuk behan dugu korrika, torri zanen, korrikan buru belarri sartu ziren. Eta nola bukatu zuen korrika? 200 piko pertsonentzako makarroi jana herriko plazan antolatuz. Orduan, adinontako jendek pentsa ze ilusio izango zuen, non handik hilabete batzuta, oraindik laneako prest zeuden. Eta lehenengo harrapatu zuena, korrika, hor ere buru belarri sartu, eta gaina urrezko brotxe bat jartzea iritsi ziren. Beak nolabait ere ondorio bezala ikusten du. Euskara eta institutuaren gatik, bi gauzen gatik, asko egin dutela, emaitza oso harro daudela, eta gehiago egiteko prest daudela. Beaz, ez die biden erre, berriz ere beakin konta genezake. Eta behan ilusioa gai baldin badie txikiagoei, kidetzain bidez, transmititzeko izugarri egin dugu. Eta hoxe. Dana argi utzi dugu, Iñaki. Bai, galdera txopetik aukeren goda noski. Honek ematen du Euskaraldiaren arrobi bezala izan lehikela, eta egin zanean 16-17 urtekok zeurasko oso kolpean da tupustean intzuten proiektu horrekin bat. Uste duzue honek zabaltzeko joera hartzen badu, lasarte horiatik beste proiektu batzu zabaldu biden bezala, izan daitekela arrakastatxugoa, esan dezagun Euskaraldi seniorra, atzetik datorren jende honek ja bide bat egina izango duelako, eta ja ohitura batzuk hartu izango dituelako. Badago ambizio hori badezue? Beraiek
Ja, rodaje batekin iritsiko dira, 16 urtera, eta behar bada Euskaraldia beste bultzada izan lezakela, hau zabalduko baliz, noski, beti ere. Bai, ez dakit nik hori, ez dakit nik gehiago ikusten dut, beraia oinarri bat hartzen dutela, hizkuntza ohitura aldetik oinarri bat hartzen dutela, eta euskararekiko jarrera nahiko txukun badutene, hizkuntza ohiturekin lotzen dugula hori, eta gero euskaraldian parte hartzen dutenean, hau bizi zer dan belarri prest dan oso ondo barnera duta izango dute, orduan asko zerresago bateko dute rol hori ere. Baina gehiago da, orain ze eragin daukaten beraien inguruan. Beraiek institutuan daude, institutuan talde bati ematen baldin badio berdigune hori, gero beraiek jendea erakartzen dute baita ere, orduan ze eragin daukan adintarte horretan, olako ekimen batek inguru osoan. Ez dakit gero, nik uste dinamika diferentea direla, gero beste harreman sare batzuk eta sortuko dira, baina momentu hortan beraien arteko harremanetan oso interesgarria dela orain horri heltzea. Eta, bueno, ez dakiten, ez dut izuten, baina pixka bat hortikan ikusten dugu gehiago. Eta gero bai ikusten dugula, olako ekimenak beste herri batzutan ere garatu daitezkela, baina garatzekotan ondo egin behar direla. Joera izaten dalako, benga ba, Euskaraldia helduentzako da, nerabentzako ere bai. Oso interesgarria da Euskaraldiaren testu ingurua nerabekin lan egiteko. Hor giro bat dago, Euskal Herri mailan dago giro bat, indar bat, kalean daude eredu pila bat txaparekin besteak, hori aprobetxatzen ondo dago, baina ondo landu behar da. Ez hori da pixka bat. Nik beste galdera bat, oaingo edizioan ere horrelako zerbait itia pentsatuta da kasue? Pixka gehiago, beste urrats bat, bai. Bueno, guantxe, ez, damakigu ja urte eta piko lanean lurde izekin, eta hor lan talde bat osatuta, bai, beste buelta bat eman diogu, horrela sartzen bat zen LMLK deitutako proiektu bat, urte batzu zemazkina, udalaren da institutuaren eta Euskal Elkartearen artean bideratzen dena, eta egin dugu hori egokitu. Eta orduan hau bera planteatzen da, egitea Euskaldian, gazten batzordeak, LMLK saioak, ez da gizan, baina gehitu dizkiogu elementu gehiago. Eta hor sartzen da ezkidetzena, Lurdesek aipatu du, baina da, batxilergokoak DBH-koen kide izatea, eta hor hizkuntza ohituren inguruan olako jarraipen bat, aholkularitza bat eskaintzea. Bai, sartu ditugu beste elementu batzuk, enbat saiotan, gaina deitu diogu hizkuntza sozializazioan eragiteko proiektu bezala. Neraben hizkuntza sozializazioan eragiteko proiektu bat. Ez da horren beste euskaraldi bat, beze ja urteroko lan bat, elementu diferentea dauzkana, batzuk momentu konkretuetarako, besteak epe luzeetarako, bai, holako lanketa gertatzen oraindik hori, indeu diseinatu eta oraintxe martxan jartzea, zerroen ikusiko da zer ematen duen, bai. Udalak ez dago parte aktiboa izango. Euskaldunen kultura elkartea ez balego. Horrek jartzen dituen beste zenbait eragile bidean ez baleude. Zaila litzateke guzti hontarako salda sortzea. Esan duzun hortatik tiraka, ez dituzu beste herriak ikusten zera horrekin? Bai, izan daiteke, nik beste herrik, beste herritan ze dinamikak dauden ez dut ezautzen. Baina oso beharrezko ikusten dut, nolabait ere, herri dinamika bat egotea, ze bestela eskola, uarte bat da. Eta kasu honetan eskola ez da uartea baizik da, herrie eta da eskola. Eta eskola herrin barrun dago, eta hola, islatzen da, nola baitere. Ez hori da, ez garbi ikusi behar dana, ez da, ezin dela besterik gabe Euskaraldia, ezken hor lanketa bat egin behar dela. Nik uste da hainbat herritan badaudela baldintzak, hau ondo egiteko, baina bai buruan hori izan behar dugu, ondo egiten saiatu behar dugula. Eta gero testu soziolinguistikoak eragina dauka, eta olako gozak ere saiatu gara jasotzen liburuan, zonalde euskaldunagoan, erdaldunagoan, eragina izango du, baina ondo egiteko baldintzak hain baldekutan daude. Listo. Kitxo? Erra.